Tolosako Inigorekin dago, informatikaria, eta informatika fakultateko ikaslea, oraindik? Tesigilea. Tesigilea, osea, doktore gai. Doktore gai. Inigo, zu ze susmorekin gelditu zara gaur, ze ikusi duzu gaurko saioan? Bueno, nire susmoa gaurko egunen izan da oso lan garrantzitsu bati hasiera bat eman diogula, ez? Ez da gutxiagorik ere gure helburua etzan, ez? Ematea gaur soluzio bat, baizik eta gaur egun IKT-en edo pentsamendu konputazionala, edo informatika, zientzia bezala, edo horren irakaskuntzaren pixkat arazoak edo mahai gainean jartzea, ez danotako. Aditu asko elkartu geha hemen, Markeskoa Jauregien, eta behintzat ikusi dugu gaur egun egoera nolakoa den, nolakoa izatea nahi dugun, eta horretarako zer egin behar dugun edo, ez? Zer egin behar dugun ikusita eta aurrera egin dezagun? Bueno, pixkat gauza martxan jartzeko, indeguna izan da lantaldeak sortu, ez? Nik uste dugu idea egokia izan dela, eta lantalde hauen bitartez gauza mugitzen hastea, lehenbizi azterketa bat egin beharko da, baina lantalde hauen bitartez ikusi beharko dugu nola mugitu behar dugun, ez? Aurrera juteko. Aurrera egin dezagun, sorte hon eta eutsi goiari. Mira,